Arratsalde on guztioi, eskerrik asko etortzeagatik. Gaurko egunean, hasi baino lehen, Foru Aldundiari eta Koldo Mitxelenari eskerrak eman, beti bezala, 14 urte, ez dakit zenbat urte eman ditugu hemen, hitzaldi hauek antolatzen, eta, eskerrak. Gaurko egunean, Amaia Rojo Sierra dugu gurekin, Arratsaldeon, Amaia. Bera, EHUn doktoretza bukatzen nahi da, aurten ja, udan, apenas, bai, defendatuko du, ikerlan guztia egina dago, eta, zorionak, lana egina dago, eta, doktora, Amaia Sierra. Orduan, gaurko egunean, Amaiak berez, zure tesian ez duzu jorratu hainbeste gai hau, pixkat, ulertzen dut, lotuta dagoela, baina... Bai, baina beste modu batera. Hori da. Ze, Amaiak euskal merkatarien inguruan edo azterketa egin du, Sevillan batipat, ez, edo batez ere. Eta, gaurko egunean, Euskal Herriko mitoak eta identitatea azalduko digu. Gai oso interesgarria da. Tubalismoari buruz eta horrelako mitoi buruz hitz egingo digu. Aro berrian edatutako eta sortutako mito batzuk. Eta, esanahi bat dute. Esanahi politiko eta, horri buruz hitz egingo digu, eta berez, eskerrak eman berriro eta zurea da hitza. Bale, eskerrik asko, jarriko naiz da hemen. Eta, berriro ere eskerrak eman, igual eseringo naiz, bestela publikoak ez nago ikusiko, eta orduan, ez da ikusiko. Total, esan bezala, nire tesia ez da bere baitan Euskal Herriko mitoen ingurukoa, baina egia da, ni Sevillako merkatarien komunitatean zentratu naizenen momentutik, beraien identitate edo nortasunaren adierazpen horietan atentzioa jarri nuen, eta horren bestez, hortik tiraka, beste elementu interesgarria agertu ziren, eta horien artean mitoak eta mito horiek identitatea nola eraikitzen duten, identitatea adierazpen horiek zergaitik ematen diren, eta batez ere hori zertarako horretan, ez, arreta jarrita. Horri lotuta, esan behar dugu, orain jorratuko ditugun mito historikoak, batez ere nortasunarekin zerikusia dutenak, garai batean konkatzen dira nun historia eta mitoa ezin diren bereizi. Hau da, muga oso lausoa da, beraz, garai hortan historia ezin zientzia bat, baizik eta kondairekin, leyendekin eta fabulazioekin zerikusia zuen, praktikamente genero literario antzeko bat. Hau da, ez da zientziaren zerbait, baizik eta dena litzateke mitoez oinarritutakoa. Hain zuzen ere, mito hauek denak normalean eraikitzen dira proposito batekin edo zergaiti batekin, eta hori ikertzea bastante interesgarria da. Lehenik eta behin, guztia kokatu aurretik, aurreratu izu ikerrek tubalismoari buruz hitz egingo dugula, edo eusko kantabrismoa bezalako mitoi buruz, baina niri gustatzen zait identitatea zer den lehenago zehaztea. Hain zuzen ere, iruditzen zaitelako ezin dugula gaur egungo euskal nortasuna inondik inora ere orduko euskal nortasunarekin alderatu, baina gainera interesgarria iruditzen zait identitatearen hiru oinarriak edo zeintzuk diren zehaztea. Lehenik eta behin, norbanakoak sentitzen duena, hain zuzen ere, hau da identitate aldakorrena edo plastikoena, gaur egun ere hala delako, ez? Gaur egun galdetuko bagenio edo zein edo gela hontako lauzpaboz pertsonei zer den euskal identitatea, bakoitzak bere pertzepzioa edo bere nortasuna edukiko luke, eta ere hori aldagarria da edo moldatu egin daiteke. Hori are gehiago gertatzen da ere 16. mendean, eta gainera ikertzeko zailena da, precisamente adierazpen pertsonal horiek oso gutxi agertzen direlako. Bigarrena da, taldeak edo komunitateak proiektatu nahi duen hori. Hain zuzen ere, txarla hau edo hitzaldi hau hortan zentratuko da, ez? Hau da, taldeak, komunitateak, probintziak, erakundeak, estamentuak edo dena delakoak zer proiektatzen duen edo
proiektatu nahi duen hori edo erakutsi nahi duen hori aurrera eramateko egiten dituen ekintza multzoa, ez? Historiaren produkzioa bideratuta edo legediak edo ordenantzak edo dena delakoak aurrera ateratzen dituena. Hau da, nolabait euskaldunen kasuan, euskaldun edo probintziar ideal baten osagarritzea. Eta txanpon horren beste aldea litzateke kanpotik antzematen dena, ez? Hau da, ez bakarrik zuk proiektatzen duzuna, baizik eta kanpotik nola asumitzen edo asimilatzen zaituzten. Kasu honetan, ekarri doana izan da pasarte bat, pixka bat ikusteko nola kanpotik antzematen ziren euskaldunak, eta ikusten denez edo pasartean irakurriko dugunez, oso lotuta zegoen batez ere euskalduna itxastrebekuntzarekin, batez ere burdinariaren lanarekin ere. Orduan, esan dakoa, ez? Hementxe jarretzen dizuen bezala, ikusiko zuten nola ikusten diren atributu horiek. Los que moraban en el Condado de Vizcaya, en la provincia de Guipúzcoa, son gente sabia en el arte de navegar y esforzados en las batallas marítimas y tienen naves y aparejos para ellos, y en estas tres cosas eran más instructos que ninguna otra nación del mundo. Horren kontrara, badago ere euskaldunaren ideala garai hortan, 16. mendean batez ere, dena beste ikuspegi edo ezkor batetik, ez? Eta hori da Perutxoren figura. Perutxo da 16. mendeko orduko pertsonaia tipiko, arketipiko bat, bai teatroetan, nobeletan eta agertzen dena, eta kasu honetan pertsonaia hau baliabide komiko bezala erabiltzen zen. Hau da, Perutxo, hasiera batean ez zukan izen, hau da, Celestina eta bezalako obretan agertzen da, eta da pertsonaia bat beti errepikatzen dena, eta da euskalduna, normalean ofizio baxuko lanak egiten dituna, morroia da edo dena delakoa, eta bere ekarpen handiena da barre egitea. Hori dela eta euskaldun honek erdera gaizki erabiltzen du, hitzak alderantziz edo esaldiak alderantziz eraikitzen ditu, eta orduan erabiltzen zuten barregarri izateko, ez? Edo nahiko ikuspegi kritikoa izatez zen. Horrekin lotuta, beste elementu bat kontuan izatea oso garrantzitsua da, identitatea edo nortasun ikuspegi hauek nondik eraikitzen diren aztertzeko. Ez batez ere mitoak zergaitik eta zertarako sortu ziren edo indartu ziren ikusteko. Hain zuzen ere, mito hauen jatorria erdiaroan bazegoen ere egia da hauen garapena aro modernoan gertatu zela. Horren bestez, aro modernoan zergaitik eman ziren hauek eta mito hauek zertarako erabiltzen ziren jakitea funtsezkoa da. Ez naiz asko luzatuko aro modernoa zehazten, baina jakin dezazuen 16. mendeari buruz hitz egingo duela kasu honetan, batez ere mito hauen erabilera 16. mendean oso jariatxua izan zelako, eta esan besterik ez dago, aro modernoa edo 16. mendea dakizuenez, hori errenazimendua, humanismoa, dena delako mugimendu berri horien sorreraren garaia da, aldaketa une handiko momentua, batez ere Europan, zer esan ez Amerikako aurkikuntzarekin, baita tokian ere, hain zuzen ere Nafarrako konkista, eta bestelako gizarte egitura desberdinekin. Puntu honetan ez naiz asko luzatuko, ze honek merezi du beste hitzaldi bat, baina jakin behar dezue 16. mendean, jabe erdiarotik hasten diren prozesu luze hauek edo nolabait gorpuztu egiten direla, eta boterearen ordezkaritza edo hiriburuetan, probintzietan eta horrelako erakundeetan ordezkaritza hori ematen dela. Horren bestez, foru legeak eta kapare idealak eta biedenak hemen hasten direla nolabait erabiltzen edo aldarrikatzen, naiz eta prozesua azpoz ere atzerago botako dugu. Hori dela eta jabukatzeko aro modernoaren sarreratxo txiki honekin kontutan eduki behar dugu mitoen erabilera hauek ere ulertu behar direla orduko gizarte egitura politikoarekin, hau da, monarkiekin, garai hortan monarkia konposatuak deritzunak, hau da, instituzio, erakunde eta abarreko konglomeratu handi bat ziren, zeinetan bakoitzak bere postua edo bere posizioa bilatzen zuen edo bere eragin esparru favoragarriena. Hori dela eta kondaira historikoek bilatzen dutena monarkia hispanikoaren baitan euskal probintzien baieztapena eta instituzionalizazio. Hori dela eta ikusten dugunez zergaiti bat badago eta aztertuko dugu.
Hau aurrera atera zutenak, hein handi batean izan ziren apologistak deitzen ditugunak, ezagunenak agian Martínez de Zaldivia, Esteban de Garibay eta Andrés de Poza, hauek ziren kronikalariak, legelariak, eskribak eta abarrekoak, eta hauek batzuetan enkarguz edo beraien interesen aldetik, baina bueno, hein handi batean orain jasoko ditugun mitoak hoberen edo landu zituzten pertsonak izan ziren. Baina batzeuden beste hainbeste. Mito hauek azaldu edo agertzen diren pertsonak ere badira, adibidez Otxo Alvarez de Izasaga, gorteko pertsona oso interesgarria, Juan Pérez de la Zarragaren eskuizkribua euskerazkoa, bastante famatua dena, hortan ere agertzen dira mito batzuk, eta gero ere, Jeronimo Arbolantxe edo Baltasar Etxabe Zumaiarraren kasuak. Mitoekin hasi aurretik ekarri dizuet pasarte bat 19. mendekoa, zeinetan, Charles Daviller frantsesak idatzitakoa da, beraz, kanpotik idatzitako pasarte bada, baina, ekarri dizuet, hain zuzen ere, ondoren egingo ditugun mitoio guztiak oso ondo labur biltzen dituelako, eta bereziki interesgarria delako. Eta honaxe dio. Es tal vez el país de Europa que con mayor pureza ha conservado sus viejas tradiciones raciales, de carácter y de lengua. Estos intrépidos montañeses, que supieron resistir con éxito a los romanos, a los godos y a los árabes, que siempre han sido celosos defensores de su independencia y de sus libertades, gozan desde hace siglos de ciertos derechos o prerrogativas, los fueros. Se dice que los vascos todos se creen hidalgos y los más puros caballeros de España. Los vascos, como todo el mundo sabe, hablan una lengua peculiar comprensible solo por ellos. Llaman a su lengua euskara y a su país Euskal Herria. No hay fábulas ni absurdos que no hayan sido dichos a propósito del vascuence. Era la lengua que usaba Adal en el paraíso terrestre, o como dice otro, la lengua de los ángeles, que traída en toda su pureza por Túbal, mucho tiempo antes de la confusión de la Torre de Babel, se hablaba en toda la península, etc. Hay incluso un dicho español según el cual el mismo diablo, después de haberlo estudiado en Bilbao durante 7 años, no consiguió aprender más que 3 palabras. Hau da pixka bat asko zerberanduagoa, baina pixka bat egiteko introdukzio txiki bat. Orduan, lehenengo mito agian ezagunetakoa tubalismoa genuke. Tubalismoa hain zuzen ere ez da propio euskaldunek eraiki edo euskaldunek aldarrikatutako mito fundazionaletako bat, hain zuzen ere tubalismoa gaztelako mito orokor bat izan zelako. Mitoa, jatorri biblioko mito bada, hain zuzen ere dioena Tubal, hau da, Noeren biloba, Iberiar penintxulan ezarri zela eta bere izan zela Iberiar penintxulako lehen biztanle eta bertako biztanleen lehen erregea. Euskaldunen kasuan, hau bereziki interesgarria egiten da, Jimenez de Erradak ja Erdi Arotik azaldutako tubalismo hau nolabait beraien historiografian edo euskaldunen historiografian garrantzitsuago bihurtzen delako Tubalen iritsiera hori euskal lurretan kokatzen dutelako. Hau da, Tubal Noeren biloba Euskal Herrira, Euskal Probintzietara iritsi izanaren ideia eta beraz lehen biztanle horiek euskaldunak izanaren ideia hori. Eta hemen ekarri dizuet, hori, en esta provincia Tubalea, llamada ahora Bizkaia, ez, egin referentzia hori egiten zaiola. Honek guztiak nola eragiten du euskal lurraldean, hain zuzen ere, tubalismoaren ideia hori jarraiki, euskoiberismoaren ideiak elikatu egiten duelako. Esan bezala, Tubalen ideia, hain zuzen, Noe Iberiar penintxula iritsi izana, euskoiberismoarekin batera egiten den ideia bada. Hain zuzen ere, Tubalek berekin batera euskera eraman izanaren ideia. Oda, lehen hizkuntza hori, euskal lurraldetan kokatzen den lehen hizkuntza hori, euskera denaren ideia. Testu honetan ekarri dizuedan ideia, pasartean ikusten da oso garbi, ez? Honela dio, bien se entiende haber sido la materna de ella hasta que los romanos vinieran a ella y la sujetaron y plantaron su lengua llamada romance, salvo en aquella región donde siempre ha permanecido la primera lengua, que aún es grande argumento de no haber sido señoreada. Hemen Juan Martínez de Zaldibiak berriro ere berreskuratzen bidea hori, ez? Hau da, lehen hizkuntza hori Tubalek ekarritakoa Babel godorrearen konfusioetatik eta ekarritako hizkuntza hura,
Euskal lurraldetan ezarri izanaren ondorio litzateke lehenengoa, beraz lehen biztanle horien lehen hizkuntza, eta ondorioz euskara mantentzea, orduko gizartean euskara mantentzearen adierazle litzateke menpekotasunik jaso ez izan. Hau da, argumento de no haber sido señoreada. Urteagoak abadeak ere bide beretik jarraitzen du, eta berriro errepikatzen du izen berdina, ez? Osea, ideia berdina. Tubal, hijo de Yabet, que fue hijo tercero del justo y perfecto Noé, habló y enseñó en este reino la lengua de vascuence. Y después acá, hasta el día de hoy, se ha conservado en la muy noble y muy ciudad de Pamplona y en toda la tierra vascongada. Ikusten denez, mito hauen eraiketa ez da soilik kanporaka egiten, baizik eta barruraka ere asimilatzen da eta jasotzen da. Horrenbestez, ez da ere bakarrik kanporaka proiektatu nahi dena, baizik eta Euskal Probintzien barruan ere, Probintzia Erreinu Jaurerrien barruan ere, errepikatu eta asimilatutako ideia bat litzateke. Hortaz, euskara eta laburbiltzeko Tubalek ekarritako hizkuntza litzateke, lehenengo, Babel Godorrearen konfusiotik sortutakoa, penintxulako lehen hizkuntza eta Iberiar penintxulako biztanle guztien lehen hizkuntza. Hain zuzen ere, Euskal Lurretan gertatzen dena da, hizkuntza jatorrizko biztanleen hizkuntza hori garbia eta aldaketa gabekoa gelditu dela, hain zuzen ez direlako inoiz menperatuak izan. Gaztelarren kasuan ez bezala. Hain zuzen, erromatarrekin eta erromantizazioarekin, Zaldibiak aipatu duen bezala. Hori dela eta ikusten gara nola pixkanaka eraikitzen ari den testuinguru bat non mitoe guztiek hasten diren eraikitzen Euskalduna versus bestea, hau da, diferentziazio bat eta bereizketa bat, zeinetan ez menperatu izanaren ideia hori hainbat argudioren arabera oinarritzen den. Hain zuzen ere, adibidez euskeraren erabilera mantentze hori. Lehenengo hizkuntza izan da, lehenengo hizkuntzatzat hartuta dagoenez. Baina ez da bakarrik euskaldunek asumitzen duten zerbait. Edo euskaldunek denbora guztien errepikatzen duten zerbait. Hain zuzen ere, bada kanpotik ere onartzen den ideia bat behintzat. Adibidez, Lucio Marineo Sículos, Cosas Memorables de España lanean, daukan kapitulo hontan edo pasarte hontan de ¿cuál fue la lengua antigua española? Hor, lehenengo hitzetan oso garbi agertzen da, ez? Los primeros moradores de España, según que algunos dicen, todos hablaron la lengua vizcaína hasta la venida de los romanos. Hau da, biztanle guztien hizkuntza litzateke ikartagineses barkatu. Orduan, vizcaínos en todos estos siglos y mudanzas de tiempos. Nunca mudaron su lengua ni costumbres. Hau da, garabe guztietan hizkuntza mantendu duten bakarrak euskaldunak direnaren ideia, ez? Gero berriro ere Babiloniari erreferentzia egiten zaio eta berriro ideia hori, ez? La cual manera de hablar, como por la venida de gentes extranjeras en España, se haya mudado o corrompido. Quedó solamente en los vizcaínos y sus comarcanos. Ez, berriro ideia hori, hau da, kanpotik etorritako jende horren asketak eragindu beste leku batzuetan hizkuntza hori galtzea, probintzietako kasuetan ez bezala. Hemen ekarri dizuet justo horri hortan ere nahiko interesgarria iruditu zaitelako euskal hiztegi bat ere atxikitu zuela. Ikusteko pixkat euskara garai hortan beste mota bateko tratamendu bat zuela eta bereziki interesgarria iruditzen zait. Lehen hizkuntza originariotzat bezala. Testuinguru honetan ere pasarteak antzekoa dira, eta kasu honetan Baltasar Etxaberen Discursos de la Antigüedad de la Lengua Cántabra Vascongadan berriro errepikatzen da ideia berdina, ez? Hau da, lehenengo el origen de la lengua, hau da, hizkuntzaren izaera bibliko hori, eta hemen aipatzen da pixkat Tubalen ikuspegitik edo nola egintzen, asentamendu hori, ez? Adibidez, llegamos a esta provincia de Cantabria, donde con más comodidad hicimos nuestro asiento. Hain zuzen ere, garai hortan probintzien izenak edo aldatzen juten dira, eta gero azalduko egun bezala Cantabria ere izendatzeko erabili ziren. Askotan ere, probintzia hitz egiteko bizkaitar ere erabiltzen da, bizkaitar euskaldunen generiko bezala, eta garai hontan ere Cantabria nahiko erabilera handiko termino bat ere bazen, ikusko egun bezala urrengo mitoan. Baina hori, esatizudan bezala, hemen hitz egiten du Tubalek
hori, provintzia Kantabro hauetara iritsi zela, eta aquí poblamos con todas las montañas, eta hemen jartzen du, ez? Donde para dulce memoria y recordación de nuestra amada patria, la Armenia, hau da, Tubalek printzipioz Kaukaso herrialdetan hiri batzuk fundatu zituen behin betiko penintsulan eta zehazki euskal probintzietan finkatu aurretik. Horren bestez, hemen jartzen du, ez? Pusimos nombres a algunas partes, que a nuestro parecer tenían mucha similitud y apariencia con las que allá dejamos, particularmente las montañas fértiles de Gordella y la de Aralar y el río Araje y la misma Armenia, que quiere decir montaña, pedregosa. Ikusten duzuten bezala, berriro ere, ideia hori errepikatzen da, Tubalen etorrera eta hizkuntzaren erabilera, edo hizkuntzaren sorrera eta mantenuari dagokionean. Hau iristen zen puntu batzuetara, non euskera argumentu bezala erabiltzen zen, frogatzeko euskalduenen izaera ez menperatu hau, eta iristen ziren tankera honetako baieztapenak egitera. Hau da, al emperador Carlos V de gloriosa memoria gustaba de hablar vascuence. Hau da, nolabait euskeraren erabilera modu gorenera eramaten zuten. Naiz eta, apologista gehienek gero hau dena erderaz egin, baina, euskeraren erabilera hori erabiltzen zen frogatzeko Arestian aipatu ditugun mito identitario hauek guztiak. Eta baieztapen hauek, hor txertatzen dira. Hain zuzen ere, nortasunaren adierazpen hauek ez zutelako talka egiten monarkia hispanikoarekin. Hau da, ez da talka identitario bat gertatzen baizik, eta batak bestea elikatzen zuen ere, ez zirelako batera gaitzak. Horri lotuta, eta uste dut, behin da berriro aipatu dugun beste ideia bat dela, ez menperatuaren ideia. Eta hau litzateke eusko kantabrismoaren muina. Batez ere, Kantabria Zaharra provintzia erromatarraren heroikotasunetik hartuta. Hau da, euskal lurralde hauek, Kantabria Zaharra izango ziren hoiek, ez zirela erromatarrengatik menperatuak izan. Hori guztia ikusi dugu lehen hizkuntzarekin, baina, jarraitzen dugu, ikusten dugun bezala, mito hauek batak bestea elikatzen zituen, eta ez ziren batera gaitzak, baizik eta batekin bestea osagarritzen zen. Hain zen horrela, eta berriro ere ikusteko nola herrixeak ere edo hauek asumitzen zituen, ekarri ditut bertso bizkaitarrak deitzen den bertso sorta baten pasarte bat, eta hau gertatzen da Gipuzkoa eta Bizkaiaren arteko liskar momentu baten Bizkaiak Gipuzkoari, Bizkaiak debekatzen duelako burdina esportatzea, eta Gipuzkoak, haserre edo mehatxuz edo Bizkaiarekin harreman komertzialak izatea ukatzen du. Orduan, bertso hauek testuinguru horretan dira, tirabira testuinguru horretan dira, eta dira bizkaitarren perspektibatik Gipuzkoarrei kantatutakoak. Eta bertan azaltzen direna da eusko kantabrismo hauen aztarnak, ez? Hain zuzen ere, bertsoaren oinarria da Gipuzkoarrak eta Bizkaitarrak anaiak izan direla, eta adibidez anaiak izan dira romanoak garaitzen, ez? Honela dio, Tolos aldeko mendia zure aginorria entzutea edot izan zala giza erraia handia, romanoak logradu eban intentoaren erdia, beretutea provintzia. Bertso osoan zehar, euskal edo bi provintzen arteko anaidi hortaz hitz egiten ari dira, eta testuinguntan ere ikusten dugu nola beraiek ere erromatarren garaipen hori edo, nahiko presente daukaten. Esan bezala, mito batek ez zuen bestea ukatzen, baizik eta nolabait elkar elikatzen ziren eta argudioak ere elkar ematen ziren. Adibidez hemen, Ibarguen Katxopinen kronikan agertzen da pixka bat, mito guztiak agertzen dira, baina mito hauek guztien adierazpena ere ematen da adibidez lurraldearen deitura. Hain zuzen ere, kronika hontan mitoak jasotzen badira ere, deigarria da nola, deiturekin ere hoiek adierazten diren. Adibidez, Tubal Euskaldun erregeia bilakatu zenez, herrialdeak Tubalia izen hartu zuela, eta gero Tubaliarrak hasi zirenan soroak lantzen, biztanlek Soloro izen hartu zutela, eta erromatarrak etortzerako Kantabria zirela, Kantaguria esalditik zetorrelako. Eta bukatzeko, erromatarren aurkako borroketan egindako balentriagatik edo famagatik, Bizkain izena erabiltzen hasiko zirela. Eta hortik aurrera Bizkaia dituko zela lurraldea. Ikusten denez ere, deituretan
mitoa guztiak horra geri dira. Gainera, hemen ez badaukago ere, mito hauek ere elikatzen juten dira orduko izaera presentistarekin. Adibidez, Ezijako konbentuko monje batzuek idatzi zuten euskeraz poesia liburu bat, eta poesia liburu hortan berriro ere mitoak errepikatzen badira ere, nahiko izaera presentista daukate. Adibidez, aipatzen dute Noe familia bisitatzera maiz juten zela Euskal Herrira, edo inolako inbasiorik edo menperatzerik jaso izanaren arrazoia zela Noek propio ekarri zuela fedea Euskal Herrira, bera izan zela, eta hori zela arrazoia Euskal Herrian fede kristaua sustraituta egoteko. Eta horren bestez, eta gainera ere, gehitzen zuten, erromatarrak garaituak izanaren arrazoia Euskal burdingintzaren maixutasunean eta armak egiteko trebetasunean zegoela. Orduan, ikusten den bezala, mitoak ere elikatzen juten dira orduko beraien gertakari edo beraien egitate historikoekin. Hau ere, eta basko-kantabrismoare ikusten da oso argi Gipuzkoako armarrian. Hasteko, 2 bardulo dauzkagulako, eta gainera ere, fidelizima bardulian nunkoan superata. Gainera, ikonografiak dioenez ere, badirudi 3 agin hauek adierazten dutela, edo behintzat orduan hori jasotzen zuten, agin hauen pozoia nahiago izan zutela barduloek hartu erromatarrengatik menperatuak izan baino. Hori dela eta bere buruaz beste egitea, beste menperakuntza bat jaso aurreko sakrifizio heroikoa izango zen. Hain zuzen ere, mito hauek eta erromatarrekin beraien buruaz beste egitearena ez da nahiko mito erabilgarria da, eta Galiziarren ere badago beste antzeko mito bat zinetan menperatuak izan aurretik bere buruaz beste egiten zuten. Orduan, esan nahi dut, nahiko mito erabilia dela. Honekin guztiarekin lotuta eta pixkat alde praktikora eramanaz, esan dudana da, mitoa guztiek pixkanaka eraikitzen dute euskaldu ideal bat nun jatorriz Tubalen ondorengoa da, Tubalek ekarritako hizkuntza, usadio eta kristautasunarekin, eta mendetik mendera inola ere menperatua ez den herri batekin, ez erromatarrak, baina ez da ere mairuak, ez juduak, ez egituak, beraz, inolako menpekotasunik ez nasketarik jasan duen herri bat litzateke, eta gainera, kasu batzuetan, inola ere menperatua ez den herri baten ideal bat. Hori guztiare nola gorpuzten da alde praktiko batean, eta nolabait zubilanak egiten fikzio legalarekin, da kaparetasun unibertsalaren adierazpena eta hau honen aitortza. Hain zuzen ere, kaparetasun unibertsala labur eta simpleki adierazteko da fikzio legal bat, hau da, prozesu luze baten ondorioz sortzen eta gorpuzten den fikzio legal bat, nun Gipuzkoako eta Bizkaiko probintziakoek eta beste lurraltako baiaretako batzuek bertan jaiotze hutsagatik, hau da, bertako orube izateagaitik jatorriz kapare ziren. Hau da, kapare izatea da noble estamentuko azkeneko kapa, baina noble estamentuko kide izaten zituen. Horrek zer eragiten du? Alde batetik, probintzian baitan, berdintasun juridiko bat ematen du, honek ez du esan nahi, inola ere berdintasun juridiko horrek gizarte horizontal bat eragiten zunik, baina bai egia da, batez ere, barnean baino, kanpoaldean erabilitako elementu esanguratsu bat zela. Hain zuzen ere, kaparetasun unibertsalak, kapare izateak onura eta privilegio batzu zituelako, batez ere, emigratzen zuenarentzako. Hain zuzen ere, kapare izateak eragiten zuelako, besteak ez bezala, adibidez, zerga batzutatik salbuetsita egotea, adibidez, petxoak, hau da, petxeroek pagatzen zituzten petxotatik salbuetsita egotea, jurisdikzio batzu desberdindu bat izatea, eta adibidez, zorrengatik espetxeratua ez izatea. Hori dela eta, kaparetasunak azken batean eragiten zuen pasaporte moduko bat, zeinetan emigratzailearentzako oso elementu funtsezkoa izango zen. Nik gainera esan dizudan bezala merkatariak ikertzen ditut,
Eta hori dela eta ikusten dudan elementu esanguratsuena da, merkatari batentzako funtsezkoa zela kaparetasuna lortzea, aldaera praktiko eta onura praktikoak zituelako, baina baita ere gizarte igoera edo igoera sozialean ere berme batzuk altzizkiolako eman, hain zuzen ere kargo batzuetara noblek bakarrik hartu zitzazketen kargo batzuetara jotzeko aukera, edota adibidez aro modernoan dagoen gizarte etniko jerarkikoaren baitan ere posizio favoragarri bat izatea. Ze azkenean, erdiaroak dauka oso publizitate txarra, eta aro modernoak ematen du errenazimenduarekin eta humanismoarekin oso aro garbia, baina egia da erlijio jazarpenak edo erlijio gerrak, menperatzeak, erbesteratzeak eta abar, edo esklabutza oso kontzeptu modernoa dela, eta oso aro modernoko zerbait dela, hain zuzen ere inkisizioa eta abar, hori dela eta odolgarbikoa izatea, hau da, kaparetasunarekin batera zetorren odolgarbikoa izatea, hau da, antzinako leinuetatik eta abar, eta antzinako orubetatik zetozen odolgarbikoa izatea, batez ere, odolgarbitasunarekin obsesioa zuen gizarte batean bastante onuragarria zen. Nire kasuan gainera, Sevillako gizartea ikertzen dudan testu ingurutik, zeinetan esklabuak, indioak, mestizoak, juduak, konbertsoak eta abarrekoak zeuden, atzerritarrak eta beste hainbat nazio zeuden, euskal merkatarientzako gipuzkoarra izatea eta gipuzkoarra izatetik kapari izatea kondizio funtsezkoa zen alde batetik, adibidez, inkisizioaren susmorik ez jasateko. Konbertso batzuek bizitza normala egin bazuten ere, beste merkatari konbertso batzuek arazoak izan zituzten. Debeku batzuk, edo noizbenka ondasunaren konfiskazioa, edo bestelako susmoak hori dela eta nortasun honek, hau da, kaparetasunagatik, hau da, leku batekoa izateagaitik, kapare kondizioa izatea, ezinbestean bere nortasunaren aldarria eta defentsa egin beharreko egoera baten kokatzen zituen. Horregaitik, defendatu beharreko zerbait zen. Hau etzen batere erreza eta emigratzen zuenak beti ere bere kaparetasunaren defentsa egin beharko zuen auzietaraino, hau da, auzietara jotzeraino. Adibidez, hementxe daukagu, behin auzietara jota gero, auzi hauek gainera bastante luzatze ziren, korapilatxoa ziren, gastoak zezkaten, beraz, bastante garrantzitsua zen beraien kaparetasuna, baina behin lortzen zutela, zeukaten aitortza hori ez. Aitortza honek funtzionatzen duela pixkat, esan dudan pasaporte hori horren modura ez. Kontutan eukita gainera, garai hortan gaztelako erreinua noraino zabaltzen zen. Hori dela eta merkatari guztiek edo emigratzen zuten guztiek ezinbestean kaparetasunaren auzi hauek espedientea eskuratzeko auziak hasten zituzten eta gehienek lortzen bazituzten ere, batzuetan etzen aukerarik ematen. Baina orokorrean, bai aurkitzen ditugu zapatariak, merkatariak edo beste ofizioetako jende andana, ofizioak egiten, baina beraien kaparetasun kondizioa lortuta. Hau da, beste kideak ez bezala, demagun Segovian dagoen zapateri batek, beste zapatariek ez bezala, ez zituelako petxoak ordaintzen. Eta beraz hori aldarrikatzeko eta defendatzeko elementu funtsezko bihurtu zuen. Hemen esan bezala, daukagu Sevillako merkatari baten kapare espedientea, eta aurrekoan San Telmo museoan egon nintzen, eta ikusgarri dago fizikoki, beraz nahiko polita da ikusteko. Gainera, merkatari honek Gipuzkoako probintziari utzi zion bere espedientea, besteentzako adibide izan zedin. Esan bezala, ideia guztiak ere, apologista hauek behin eta berriro errepikatu zituzten, ez? Adibidez hemen honakoa dio. La nobleza hidalguía de los naturales y originarios de Guipúzcoa, bien conocida está en todo el mundo, por haberse conservado desde su principio en sus solares conocidos con mucha pureza sin mezclar de otras naciones extranjeras, como se ve en su lengua vascongada, trajes y modo de vivir. Hau da, berriro ere errepikatzen dira ideia horiek, ez? Jatorrizkotatik, inola ere aldaketari gabekoa, hau da, garbia, purua eta horrelako kontzeptuen erabilera. Dena den, eta pixka bat ikusteko ere nola
kanpotik ikusten zen, ekarri dizkizuet bi pasarte, bat daukat hemen, eta batek adierazten du, precisamente lehen hitz egin dugun Perutxoren figura, ez dena hau, baina da Celestinaren Perutxoren kanta deitzen dena, eta ikus dezazuen kaparetasunak azken batean ez zuela ematen ere, edo kaparetasunak edo diskurtso hauek edo euskalduna izatea Tubalen ondorengoa edo dena delakoak ez zituela ematen abantaila, emate zituen abantaila batzuk gizarte hartan, baina etzen igoera sozialaren edo estratu sozialaren berme ziurrena. Eta euskaldunak kapare direla aldarrikatzen badut ere, eta behin eta berriro beraien kaparetasuna aldarrikatzen badut ere, B mailako ofizioetan aurkitzen ditugu, eta precisamente kapare aldarrikatu eta B mailako ofizio izatea ere kritikako egoera bada. Adibidez ikusten dugu Sancho Panzan, Don Quixoten, eta Perutxoren kantetan ere ikusten dugu. Celestinaren Perutxoren pertsonaiaren kantetan. Eta honela dio, oh Perucho, Perucho, cuán mala vida hallada tienes. Linaje hidalgo, tu caballo limpias. No falta de comer un pedazo de ogia. Ikusteko, pixkat kritika hori egiten zaiola ez, Perutxo izaera basuko pertsonaia, baina, bera kapareren izendatzen da. Horrekin lotuta, karri dizuet Hernando del Pulgarren eskutitza berekide batekin, izan ere, Augustia defendatzeko eta etzen bakarrik, probintziek egite zituzten aldarrikapenak edo mitoen sorrera edo produkzio historikoa, baizik eta probintziek ere hainbat ordenantza, hainbat legedi jarri zituzten, precisamente odolgarbiko hori mantentzeko edo nolabait izaera puru horren bermea emateko. Hori gero praktika naiz eta etzen beteko ziurrenik, baina bai eraman ziren aurrera hainbat beraien kondizio puro hori mantentzeko egitekoak. Eta horietako baten, jokaldia komentatzen ari da Hernando el Pulgar burgostar merkataria bere kide batekin. Hain zuzen ere, ekarri dut, desente interesgarra iruditzen zaitelako, kanpotik ere nola ikusten zituzten, probintziek aurrera eramate zituzten egitateko hauek, eta nola jasoak ziren ikusteko. Señor, sabido habrá vuestra señoría que el nuevo estatuto hecho en Guipúzcoa que ordenaron que no fuésemos allá a casar ni a morar. Hau da, Gipuzkoan ordenantza bat egintzen, zeinetan debekatzen zen gaztelakoak zirenak bertaratzen, bertako jendearekin ezkontzen eta bizitzen. Horrela jarraitzen du. Así me va la Dios, Señor, bien considerado no vi cosa más de reír para el que conoce la cualidad de la tierra o la condición de la gente. No es de reír que todos los más envían acá sus hijos que nos sirvan, y muchos de ellos por mozos de espuelas, y que no quieran ser consuegros de los que sean ser servidores. Hemen pixkat erakusten du ere hipokresia, ez azken batean Euskal Probintziak bastante izaera migranteko probintziak izan dira beti ere, eta hemen erakusten duena da dualitate hori, ez? Kritika eginaz hipokresia hortara Gipuzkoako probintzia jarritakoa. Hain zuzen ere, nola da posible gurekin ezkondu nahi izatea, gu bagara beraien jaunak askotan, ez? Kasua gehienetan, euskaldunak B mailako postutan aritzen zirelako, morroiak, ikasleak eta abarrekoak, adibidez eskribauetan, merkataritzan edo itsasgizonetan eta batez ere gaztelako jendearekin. Orduan, no sé yo, por cierto, señor, cómo esto se puede proporcionar, desecharnos por parientes y escogernos por señores. Ni menos entiendo cómo se puede compadecer de la una parte prohibir nuestra comunicación y de la otra parte henchir las casas de los mercaderes y escribanos de acá, de los hijos de allá, e instituir los padres ordenanzas injuriosas contra las que les crían los hijos, les dan oficios y caudales, e dieron a ellos cuando mozos. Ideia hau berriro errepikatzen da. Orduan, laburbiltzeko, esan behar dugu, jatorri bibliko dauzkaten mitoak, bai eta beste mito batzuk ere, eraikitzen eta gorpuzten joaten dira nolabait euskaldun ideal bat zeinak lurreratzen den fikzio legal oso erakargarri batean. Horrenbestez euskaldunak batez ere nortasun pertsonalari dagokionean eta
emigratzen zuenean, nire kasuan, Sevillako merkatarietan, ikusten da nola euskal nortasun horren adierazpena beste nortasun batzuen gainetik adierazten dela. Beti ere privilegio batzuk zituelako. Bestela, privilegiorik ez zituzten identitate horiek askotan izkutatu egiten ziren, moldatu egiten ziren, edo beste batzuk asimilatzen ziren interesen arabera. Hori dela eta ikusi dugu, nola euskaldunak adierazten diren, edo, proiektatu nahi izaten duten Bibliako ondorengoaren edo lehen biztanle horren ondorengoa direla, hark euskera ekarri eta irakatsi zuela, hau da, Iberiar guztien edo Espainiar guztien lehen hizkuntza euskalduna izango zela, eta nola euskal zonaldean usadio, ohitura, kristautasun eta inkluso noblezia hori propioa zaien ez baitute galdu, ez direlako, ez menperatuak, ez nahastuak, ez jazartuak izan. Eta horregaitik, jatorrizko noblezia hori naturala propioa, hau da, nahastu gabea eta purua litzateke. Horri guztiari lotuta, bada beste ideia bat ere nahikoa errepikatzen dena, eta ez da bere baitan propio mito fundazional bat, baina bai da eraikitzen den diskurtso bat, eta da askatasun eta burujabetza. Hain zuzen ere, euskaldunek noblezia hori eta izaera edo kondizio puru hori jatorriz daukate. Ez erregeak edo beste inork emandako, hau da, kaparetasun unibertsala ez da erregeak emandakoa, baizik eta jatorriz propio zaien izaera edo kondizio noble bat. Hori dela eta horrelakoak ikusten dira, ez? Hau da, euskaldunak modu autonomoan edo modu burujabean, inorren menpekotasun ni gabe, voluntarioki entregatu eta agregatu ziren bai Nafarroako koroari, bai Gaztelakoari. Ez? Nolabait, beti ere, la siempre observada libertad de aquella provincia, o da, askatasun hori, baina ez askatasuna gaur egun ulertzen dugun bezala, baizik eta askatasun bat, zeinetan propio zaien kondizio hori etzaile kanpotik emana izan, baizik eta berezkoa da. Eta horregaitik, berezko kondizio horretatik, sortzen dira diskurtso bat, nun alimentatzen dute probintziak erreinu batera edo bestera lotu izanaren ideia, nolabait, voluntaria entrega batean izango litzatekela. Otxo Alvarez Isasagaren testua ere antzekoa da, hemen jarri dizuet originala eta hemen daukazue transkripzioa eta osorik dago Gipuzkoako artxiboan. Nahiko interesgarria da, gainera ere transkripzioa osorik irakurtzeko aukera dago. Eta berriro ere voluntaria entrega horren ideia azaltzen da, hain zuzen ere Nafarroko erreinura lehenengo, hau da Inigo de Arista, primero rey de Navarra, hidalgoek lagundu zioten mairuekin Pamplona garaitzen, eta así estuvo después esta provincia la corona de Navarra, ez? Hau da, laguntza batetik hor txertatuko litzateke Nafarroan barruan. Ordea, Nafarroatik ateratzea eta Gaztelara integratzea litzateke Nafarrek saiatu zirelako bere hidalgia propioa kebrantatzen, eta orduan kapareak en defensa atera ziren Hidalgo Gipuzkoarak de la corona de Navarra y se encomendaron a la corona real de Castilla. Horrela, korde zituztelako eta kontserbatu zituztelako sus principios e libertades. Hau da, koro batetik bestera salto egitearena kapare burujabeek eginiko haien kondizioaren babesearen diskurtso batetik izango litzateke. Hori dela eta ideia hauek edo aipatu dugun paktismoa edo voluntaria entrega, hau da, paktu bidezko izan zela, ez menperakuntza baten ondorio, eta gero badaude beste diskurtso batzuk, hauek ez dira mitikoak, ez biblikoak, baina badira askoz ere diskurtso erabilgarriagoak, kasuntan muga diskurtsoarena. Hain zuzen ere, batez ere Gipuzkoako probintziak ezaugarritzen du muga izatea, muga izan delako Frantziarekin eta Nafarroarekin, hau da, bi muga izan dituelako bere historian zehar, orduan, Gipuzkoaren izaera bastante fronterizoa da izatez. Hori dela eta muga diskursoa oso diskurtso praktikoa zen ere probintzietako agintarientzako, hain zuzen ere defendatzeko beraien privilegioak edo beraien salbuespenak, adibidez aduana kostan egon beharrean barnealdean egotea, muga diskurtsoa erabiliz, hau da,
guk muga zaintzen dizugu, guk kapareok muga zaintzen dizugu, kapare geran momentutik eta dauzkagun askatasun eta dauzkagun kondizio hauengatik. Horren bestez, lurralde hauek emankorrak eta emankorrak ez direnez, hau da, antzuak direnez gero, nork defendatuko dizu muga, ez? Hau da, erregeari adierazpen bezala, ez? Nork defendatuko dizu muga, hemen ez bada inor gelditzen. Hori dela eta, ikusten den bezala, diskurtso batzuk, beste diskurtso batzuekin elkar solapatu eta elkarren likatzen dira, testu inguru baten zeinetan defentsa batzuen edo privilegio batzuen defentsa edo aldarrikapena egin behar den. Eta bukatzeko, aldaketan une ematen da, euskal nortasuna eta gaur egungo euskal nortasuna eta 19. mendeko euskal nortasunak jatorri desberdina daukate eta puntu desberdinetik eleketzen dira. Hain zuzen ere, konbibentzia honek edo nortasunen aldarriaren elkar konbibentzia hau eta monarkia konposatu hortan txertatze horrek ere talka egiten hasten denean, ez? Esan bezala, honek ere beste hitzaldi bat mereziko luke, baina labur bilduz, eta gainera hori ez da nire zioa, baina estatu liberalaren finkapenak talka egiten du foru legeekin, hain zuzen ere, ja proiektuak batera gaitzak direlako, eta gainera horrekin batera ere, erreinuarekin bat eginiko nortasun errealitate batek batean ere mugak ditu, eraldaketu egin behar da, eta euskal nazionalismoare, espainiar nazionalismoarekin batera sortzen da, baina ja ez elkar osagarritzen baizik eta talka egoeran. Proiektu politiko batek edo proiektu ideologiko batek bestearekin talka egiten duen momentutik. Hori dela eta bere bizikoa ulertzea ere, identitateak azkenean ere prozesu bat direla, baina ere bere garaiko prozesua dira eta bere garaiko gertakarietatik elikatzen dira. Eta hau izan da dena, eskerrik asko. Eta, listo. Ziztu izian, bukatu duzu, eskerrik asko Amaia, oso interesgarria. Galderak egiteko edo komentarioak nahiz gero momentua iritsi zaigu, ez dakit baten bat edo eske gai hau ere, aro moderno aztertzen dugunok, euskal historia aztertzen dugunok, gai hauek topatzen ditugu, ez? Eta oso interesgarria iruditu zait, adibidez, gero, Lazarragaren kronika edo hori komentatu behar dugu. Baina, gero igual bukatuta gero. Baina, oso interesgarria iruditu zait beti nola Euskaldunak aro modernoan banatutak edo egon ziela, Gipuzkoa eta Arabako probintzia, Nafarrako erresuma, Senyorio de Bizkaia, eta nola batzen dien Euskaldunak atzerrian. Nola hasten dira, edo, hori hipotesi bat da, edo ni daukadan ideia orokor bat da, ez? Eta hori oso kuriosoa, oso bitxia da, ze azken finean hemengo egoera ez dauka inolako, edo ez du sortzen inolako arazoa, edo, arazo larria, baina egia da euskal emigrantek sendotzeko eta pixkat lobby bat edo sortzeko batzen diela, ez? Kofaradietan, Sevilla hartan ikusiko duzu, seguro, ez? Ikusten da, ez? Eta, oso interesgarri zait beti. Osea, Sevillan eta ikusten da, ez? Bai, guztiz. Osea, berez, probintzia erreinu eta hauen batasun politikoa ez da inoiz aldarrikapen bat. Adibidez, gaur egun izan daiteken bezala edo 19. mendean edo sortu daitekeena. Baina, eta de hecho, ez da konfliktorik sortzen batasun politiko ezarekin. Eta bakoitzak bere gauza batzuterako elkartzen badira ere, bakoitzak bide badauka, eta erregearekin ere harreman mota bat garatzen du, baina egia da, emigrantea behin ateratzen denetik, nolabait, elkartze identitarioetan abidez aspektu kulturalek garrantzia handia izango zutela pentsatzekoa da,
Eta horretan adibidez izan daiteke euskera, ez? Nun ikusi dugu adibidez, badagoela euskerarekiko ardura bat, ehortzeketan edo elizkizunetan euskeraz emateko edo konfesioak edo euskeraz hartatzeko prozesuetan. Orduan, nik hor bai imaginatzen dut logika batetik bai egiten direla elkartzeak, baina egia da ez beti logika zehatz batekin, ze Sevillan adibidez euskal komunitatea oso potentea da, baina sortzen duten kofradian, kongregazioan, bakarrik bizkaitarrak eta gipuzkoarrak eta oñatiarrak egon zitezken. Gero adibidez Mexikon, nafarrak eta arabarrak ere bazeuden. Orduan, ikusten duguna ere, elkarketa horiek batzuetan ez zutela batasun propio hori ere kanporak eraman. Gortean adibidez Madrilen naparrak eta euskaldunak, gaur egun euskaldunak edo zeuden, edo bai, eta Mexikon esan duzun moduan bai. Egia da gero, errealitatea bildu zian. Ez dela beti, jartzen duna eta errealitatea ez da beti berdina. Esan bezala, Sevillan, bakarrik gipuzkoarrak eta bizkaitarrak edo oñatiarrak ehortzi zitezken kaperan eta elizkizunetan edo kongregazioko parte izan, baina gero dokumentazioak erakusten du arabarrak ere egon zirela. Naiz eta estatutuetan adierazi bakarrik bi nazioetakoak egongo zirela. Orduan ere gero ez da existitzen nortasun konflikto bat zer den arabarra izan edo zer den gipuzkoarra izan. Adibidez, kasu batzuetan arabarrak gipuzkoar bezala agertzen direlako. Baina helburu bat dakate, politikoa eta diskurtso hauek erabiltzen dituzte. Bai, azkenean ikusten dugu Sevillan, adibidez, Araban jaiotako merkatari batek bere aitona gipuzkoarra gogorarazten du kaparetasuna eskatzeko. Eta berdina, Sevillan jaiotako 3. belaunaldiko batek aita Hernanikoa zuela eta edo renteriakoa zuela eta bere aitaren renteria solarretik eraikitzen du eta lortzen du kaparetasun espedientea. Erregia da gizona diruduna zela, orduan. Kuriosoa, bai. Gainea, abantai itzugarria zan, ze pentsatzen zuen, nola esaten da, La Sala de Bizkaia edo Valladoliden zegoen epaitegia, ez? Orduan, Perun edo Mexikon zegoen euskaldun batek, Valladolidera jo behar zuen edo, hori, epai bat edo, hori pixka bat edo asaltzeko, eta kriston abantaila zen, hori gertatzen zen Sevillan ere, eta Espainiarloan, ez? Garai hartako Espainiarloan. Bai, guztiz. Bazituen abantaila oso praktikoak eta batez ere nik merkatariak ikertzen ditut eta merkatari batentzako da txoio bat. Hori da, eske txoio bat. Zergak ez dituzulako besteak bezala ordaintzen, naiz eta zergak beti ordaintzen dira modu batera bestera ez, baina ez mundu korrienteak ordaintzen ditun zergak. Gero ere sarbidea zeukaten hainbeste karguetarako edo erresagoa zen, eta ebidez auziak eta hori da eta epaituak izaterako orduan ere ganbara berezi bat zeukaten eta gainera privilegioen artean ere zorrak izateagaitik ez espetxeratuak izateko eskubide hori bat zeukaten, gero praktikan berriro hori ez da beti hola gauzatzen eta egontzen jendea espetxean onaino zegolako, baina printzipioz bazitun berme juridiko batzuk zeinetatik tiraka lortu zenezaken espetxetik ateratzea kapare kondizioa frogatuta edo aldarrikatuta. Eta gero ikusten da hori, Ameriketan eta Sevillan edo Kadizen duten botere hori, ez? Nabarmentzen da. Ez dakit komentarioren bat edo bestela, zeo zer gehiago, esan nahi duzu edo... Ni gustora gaitu nahi zu. Ez que ni sobre las damas vascas edo Lazarragaren kronika horri buruz hitz egin nahi dut, baina, gero bukatuta gero, ze bestela, gaiatik urrunduko gea. Eskarrik asko.
Bale, barkatu, ez zaitut ikusi. Galdera bat, azken honekin harremana duena, Sevillan Euskaldunak liskarrak zutenean, nora jotzen zuten Valladolidera edo Granadako txantzileriara? Tesian daukat kapitulo bat guztia dela liskarrak, eta antzematen dena da alde batetik. Saiatzen zirela beti ere gatazka ebitatzen. Hau da, gauza bat mundu guztiak aldunean egiten du, hau da, akordioetara iritsi gatazka auzietan bukatu aurretik. Gero oso ohikoa zen merkatarien artean ere arbitrajearen figura. Hau da, arbitroak izendatzea, arbitroek kontuak argitzea, eta gero horiek nolabaiteko epai bila eman da gero hori onartzea. Eta hori gertitzen zen oso lokalean, inkluso kontratazio etxearen eskumenarekin. Baina egia da, aurkitu diren auziak direla antzekoak. Granadan, Valladoliden, hortan adibidez ez dago diferentzia, baina bai da gerikoa nola gatazka ebitatzearen egiten diren pausoio guztiek faiatzen dutenean, edo inbiablea denean, adibidez, auzietara jotzeko merkatarien artean baino ikusten da gehiago oinordetza arazoengatik, adibidez, merkatari baten oinordekoak, merkatari horren konpainiakidearekin. Hau da, nolabaiteko elkarren arteko harremanik ez duten pertsonaien artean, hor bai ikusten da auzietara jotzeko batez ere bat probintzian egonda eta bestea Sevillan egonda. Orduan, hor bai ikusten da gatazkak auzietan bukatzeko joera handia zuela. Eta testuinguru hortan bai gehiago Valladoliden. Claro, sala de Bizkaia famatu hortan. Ez zeukan sala espezial bat bizkaitarrentzat. Esango nuke ez. Ez. Gainera, Granadan azaltzen direnak, batez ere auzietan eta dira kaparetasunaren espediente guztia gehienak ez, denak han daude. Orduan, nik bintza Granadako kantzelaritza erabilideet kapareta espedienterako. Bai, Euskaldunen, Euskaldun merkatariek normalean nobelezia hori eskatzen zuten, lehenik eta behin. Ameriketan eta Valladolideko hirian eskatzen zen, eta tramite luzea zen, urteak batzutan behar zituzen, baina eta gero auziak eta Bai, luzea. Eta izugarrizko abantaia. Eskerrik asko, alderagatik. Bukatuko dugu. Eskerrik asko Amaia, etortzagatik. Barkatu, hau aipatu behar dut. Inkesta txiki bat dakazute serlekuetan edo, nahi badezue, bete, ni boligrafoa dakat. Arraskatzen da, primeran, edo txamponakin eta listo, eskertzekoa da. Eta, mila esker berriro etortzeagatik, urrengoan ikusiko gea. Eskerrik asko, Amaia.